Euskadin egun 7.500 pertsona dira giza immunoeskaziaren birusaren eramaile. 3tik batek baina ez daki. Erretrobiralen tratamentupean 5.500 lagun daude. Aurre egin ezean birusak aurrera egiten du. Iaz, 153 kasu berri diagnostikatu ziren. Kutsatuen artean 10tik 8 gizonezkoak dira eta erdiek beste gizon batzuekin sexu harremanak izateagatik hartu dute birusa. Erne jarraitu behar dugu, ukatu ezinezko errealitate baten aurrean gaudelako. Datuei erreparatuta ikusi daiteke egoerako hoberantz egin duela 97tik hona, ahaztu gabe tartean goraldiak egoten direla beti. Kezkagarria da ordea sexu transmisioko beste infekzio batzuen gorakada nabarmena. Y como estamos viendo que el VIH está bajando, pues la sífilis y la gonorrea pues ha aumentado y sigue ahí y no baja. Homosexualen artean sifilis eta gonokosia kasuek nabarmen gora egin dutela dio Zulaika doktoreak. Osasun saila 2015-2018 plana zehazten ari da, helburu zehatz batekin. Eragina 10% murriztea eta bestetik arreta zentsurik zabalanean egoera honetan dauden pertsonei. Gero eta farmazia gehiagotan egingo da giba detektatzeko froga eta Osakidetzak langileen heziketa plana areagotzen jarraituko du. En esos lugares donde no se está dando la respuesta, lo eficiente que se tendría que dar... Estatu mailan erlasatu egin direla IESari aurre egiteko plana kritikatu du Seisidako presidenteak Maria Jose Fusterrek eta horrek ondorioak izango dituela. IESa ez baita iraganeko kontua egungo arazoa baizik. Hemen berriz ez dute IESari lepoa emateko asmorik ez behintzat hor dagoen bitartean. Vamos.